Kaixo. Bideo honetan, Ditzkomp Edu Markoko, hau da irakasleen gaitasun digitaleko esparru Europarreko, lehenengo arloko gaitasunak ikusiko ditugu. Bai? Lehenengo arlo honek, konpromiso profesionala izena du. Orduan, arlo honetan, lau gaitasun digital aurki ditzakegu, alde batetik, hor ikustezue lehenengoa, antolamendu mailako komunikazioa, nun, gaitasun honetan, teknologia digitalak erabiliko dituen irakasleak ikaslekin edo gurasokin adibidez ba, hainbat informazio komunikatzeko. Ba, arauak, egutegiak, bai, komunikazio izan daiteke, bai taldeka edo bai banaka. Bai, baitare gaitasun digital honetan, antolamendu mailako komunikazio izeneko gaitasun digital honetan, lankidekin komunikatzeko gaitasuna baitare aztertukoa, eta nola ez baitare ba, ikastetxetik kanpo dauden ba, adituekin edo hainbat sarekin. Bigarren gaitasun digitalak lankidetza profesionala izena du, eta hemen landuko dena da, gaitasun digital honekin da, beste lankidekin ba, baliabideak elkarlanean sortzeko gaitasun digitala. Bai? Baitare bultzatzeana da gaitasun digital honen bidez, ba, sare profesionalak erabiltzea ba, gure jarduera pedagogikoai buruz hausnarketak egiteko. Eta nola ez, sare profesionaletan baldimanabil, ba, nire autoprestakuntzarako, da, irakaslaren autoprestakuntzako hainbat aukera landuko ditu. Bale? Hirugarren gaitasun digitala, gogoetan oinarritutako jardunbidea izangoa, eta hemen kasuntan aipatzena da gure jarduera pedagogikoa modu kritiko batean ikuste, ez? Hausnarketa, etengabeko hausnarketa hori aintzat izatea, bai? Orduan, gure gaitasun beste alde batetik baitere, ba, norbean edo taldearen gaitasun digitalen utxuneak aztertzea, eta baitere utxuneak aztertzea lemaitut, ba, hobekuntza areak zeintzuien detektatzea. Bai, importantea baitere, kasontan, bestekin lanitea, baina bata beste hon heldutasun maila gaitasun digitaletan hobetzea, elkarri laguntzea. Bai? Eta azkenen dauketena da, azkenengo gaitasun digitala, esparruntakoa, etengabeko garapen profesionala izenekoa. Bai? Orduan, hemen gaitasun digitaletan, aholkatze zaigu interneteko hainbat baliabide, ba, izan webinar, izan mokak, izan bideotutorialak hauxe bezala, erabiltzea ba, gure autogarapeneako, beti ere etengabeko autogarapeneako, beti ikasten juteko. Bueno, ba, bideo honekin amaitze dugu lehenengo arlo hau, eta aukeran izango dituzue beste bideo batzuk, Ditzkomp Eduko beste arloak aztertzeko. Agur!